Gaurko gai taktikoa sake bikoitza da, eta esan liteke hau ere desestaltze eraso mota bat dela. Kasu honetan zer gertatzen da, desestaltze sakean moduan atzean dagoen piezak sake ematen du. Baina aurrekoarekin konparatuz, aurreko gaiarekin konparatuz zala desestaltze sakea, hemen gertatzen dana da, mugitzen dugun piezak ere sake emango duela aldi berean. Orduan, zer gertatzen da bi piezak sake ematen dutenean? Gogoratu. Sake ematen digutenean edo ematen dugunean, hiru aukera daude. Bat izaten da, sake ematen duen pieza jatea. Kasu honetan, bi pieza direnez sake ematen dutenak, aukera horrek ez digu balio, bi pieza batera ezin dutugulako jan. Beste aukera bat izaten da, sake ematen duen pieza eta erregaren artean gure pieza propio bat jartea. Hori ere ez da posible sake bikoitza gertatzen denean, bi piezak ematen dutelako sake. Orduan, sake bikoitza gertatzen denean, aukera bakarra izaten da, erregea mugitzea. Eta horrek, salbazio aukerak normalean nahiko murrizten ditu. Orduan, kasu honetan, lehenengo adibidean, bururatzen zaizue zein den sake bikoitza non gertatuko den, alfila 6-6ra mugitzea. Kuriosoa da, sake ematen duten bi pieza jan aldirela, ez ba? Zaldiak erregina jan alko luke, eta alfila be bai. Eta era berean, peoiak era alfila jan alko luke. Baina, ez da posible bi pieza jate. Orduan, erregarik gelditzen zaion aukera bakarra da erregea mugitzea. Orduan, saken dago, desazpilaukira ezin da mugitu alfilak kontrolatzen duelako, eta esazpilaukirara ezin da mugitu erreginak kontrolatzen duelako lauki hori. Orduan, sake bikoitza, sake ematean bihurtu da. Eta goazen gai honetako bigarren adibidera. Sakean, mehatxu bat egiten digutenean, normalean tendentzia da eraso horretaz edo mehatxu horretaz defendatzea. Baina batzutan gertatzen da, guk mehatxu baten aurrean, mehatxu handiago bat sortu dezakegula. Hori desestaltze erasoan ikusi genuen adibide baten. Orduan, partida honetan zer gertatu zen, beltzen txanda da, eta beltzek desestaltze sakea erabiliz, erreginarekin sake ematen diote erregeari, eta aldi berean, zaldiak erregina mehatxatzen du. Orduan, pentsa genezake, baina lehendik beltzek abantaila material oso handia zuten, eta orain are eta abantaila gehiago lortuko dutela, ze badirudi gure erregina jan behar dutela, ez ba? Baina hemen dute kontratake oso gogorra zuriek. Eta zein da kontratake hori? Ikusi zer gertatzen den. Zaldia ze bostera mugituz, sakaz babesten gara, eta aldi berean, sake bikoitza ematen diogu erregeari. Sake bikoitza denez, errege beltzak duen aukera bakarra da, erregea mugitzea. Lauki horretara ez du posible mugitzea, zaldia kontrolatzen duelako, ona ere ezin du mugitu, erreginak kontrolatzen bai du lauki hori, sakean dago orduan.
duen aukera bakarra horra mugitzea da, ez ba? Baina zer gertatzen da erregea ona mugitzen denean? Konturatu behar gara, zaldiak ez diola erregeari gorantza egoten uzten. Orduan, mate patroi bat sortzen da, deitzen dana xake matea beko hilaran. Hau taktika ariketa txostenean ikusi genuen. Orduan, orain zuriek erregina azkenengo hilarara eraman da, xake ematen diote erregeari, esan dugun bezala erregea ezin da gorantza egon, eta ez du nora joan. Beraz, xake emata lortu dute zuriek, eta naiz eta material desbentaja oso handia zuten, partida irabaztea lortu dute. Orain nahi baduzue, ariketen bideoa, gai taktiko honen ariketa bideoa ikusi dezakezue.